Hori dela eta, 1959an, Eusko Ikaskuntza izan zen, abenduaren 3 Euskararen eguna izendatu zuen. Bueno, eta zuen galdera izangoa, zertik ospatzea eguna? Euskaltzaleok, Euskara jakiteaz gainera, Euskara maite eta Euskara arduratuta gabiltzanok, etorkizunari begira egoten gara. Euskarak iraungo aldu, betiko galduko alda. Badakizue Euskara, Euskal Herria baino ez dela hitz egiten. Eta Euskal Herria munduko zati txiki bat baino ez dela. Oso erraza baita ikasteko euskara. Oso erraza baita ikasteko euskara. Euskaraz erakutsi ez dakien hori. Euskaraz erakutsi ez dakien hori. Euskadunak gara, bera laburretxo euskadunak gara. Horregatik nahi dugu zabaldu munduan. Horregatik nahi Katzeko arriskuan dago gure euskara.
zen, muga berri hau zen, aurreko hori bat. Bai, lehen ezan horre berrik, Horrela baina, onartu behar dena oso eskapareten da, Eta publizitatea jartzen da. Bizitzatzen oinarri bazkideak, eta igual momentu baden euskarrak eroteko baina ere. Nola usatzea, euskaraki eta euskaraz. Izan zaitezke bazkide euskararen adizkide, behar badio guekin hobeto elkarrekin. Zabalinde. Orozo kuskurtuta daukezu. Batzuk etxean txikitan ikasi dugu. Ezagutzen ditu ordea, hamar hizkuntza beste bat izan arren, euskara postata ikasi dutenentzat eta euskara ikasten ari direnentzat dira nire hitzak. Zati txiki bat baino ez dela. Beraz, zer gertatuko da bertan Euskal Herrian bizi garenok ez badugu euskaraz hitz egiten? Ondo ikasitakoa ez baita hasten, gu ondo bizi gera euskaraz ikasten. Euskaraz ikasita bizi etorkinak,